Azkenien bai, iritsi gara azken portura, ez da zen? Bai, azkenien bion bidiek bat egin, eta hemen dekogu aurra. Ez dakigu noren antzadekon, zeuek esango duzue? Bai, orain arte gurea izan da, eta hemendik aurrera zuena izango da, hori daizuela guztioi, eta zen plazarra izan da benetan. Baserritzela, gora azken portuko piratak. Gora. Eskuak lotu, ta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak usatu, pozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Zoriontsua adiskide bat duena, benetan aberatsa baita. Zaintzazu landare txiki baten antzera, loratuko da uda berrian. Eskuak lotu ta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak usatu, pozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala.